bizirik proiektu, da Gasteizko udaletxik hiltzen dauen auzo bat bizi berritzi helburu dakarren proiektu bat. Nun autogestinei oinarri, hain 50 launetik gora gabiz biharrin esparru ezberdinetan auzu aurre atateko eta atzea bizi berritzeko. Errekalde auzoa aukeratu genuen, zelako aproposa ikusi genituen gabeziak ikaslerian, horiek lantzeko aukera eskaintzen zuelako. Bai etxe bizitza aldetik, beti izan dugu alokairuak garestea direla kanpotik gatozen ikasleontzat, etxe bizitza ikusten genuen, hemen 182 etxe bizitza utz daude, orain ja ez. Gero, ikusten genuen ere aisialdirako frontoia, sinema, dena eskaintzen zuela auzoak, eta aparte gero elikadura eta horrela alternatiba sozioekonomikoa garatzeko ere aukerak eskaintzen zituela. Gasteizko gaztetxeak babes handia eman digute eta bestaldetik euskaran bezalako elkarteek haien euskarazko aisialdi jarduera horiek auzoan aurrera eramatea proposatu ziguten eta aurrera eramaten dira, ez? Eta bestaldetik duela gutxi idatzi genuen mozioaren harira, eman den mozioaren harira manifestu bat, eta haien atxikimendua eskatu genien Gasteizeko auzo elkarte eta beste elkarte mota askori, eta egia esan jaso dugu Stop Desahucios, SOS Racismo, sindikatuen gehiengoak, eta Arabako emakume asambladak, eta elkarte askok sinatu zuten gure manifestua. Auzo honetan egiten dire jarrera ezberdin asko, alde batetik handugu baratza, eta baratzan saiatzen gara lantzen kimikorik erabili gabe, pixkat modu ekologikoan, dugu hilotegi bat ere, eta gero ere egiten dira adibidez astean behin euskara klaseak, eta horretaz gain orain hemen gauden zinema ere erabiltzen da. Proiektu hau oinarritzen da, bizi proiektu bat da auzo honetan ematen dena. Auzo honetatik kanpo bizita proiektuan parte hartzea gaur egun posible da, bertan jendea bizi delako, baina hemen bizi gabe ja galduko zuen bizi proiektu zentzu hori, ez? Mugatuko zen portu batzuk okupatzera edo kulturgune batzuk kudeatzera, eta ez dugu kontenplatzen oraingoz. Ezberdina daude gurekin kontaktatzeko. Alde batetik Facebooketik, Twitterretik, edo bertan agertzen diren e-mailetatik idatzi gaitzake, edo orain web horri bat jarri dugu martxan, eta bertan ere gurekin kontaktatzeko erak asaltzen dira, eta bestela koordinazio asanbladak egiten ditugu asteazkenero, 7:00 eta bertara gerturatuta kontaktuan jarriko ginateke.